Arratsaldeon eta ongietorriak Igartzako jauregi honetara. Beste behin ere niretzako pozgarria da, ostiral arratsalde batez, hemen Igartzako jauregia beteta edo behintzat jendez inguratuta ikustea. Izan ere, beti tokatzen zaidan bezala, lehenmiskata elkartea eskertu besterik etzai gelditzen, divulgazioan egiten duen lanketa eta azken zientzia, jakinduria, teknologia, ezagutza, herritarren ulermenera jaitsi eta guztientzat entretenigarri eta modu ludikoan esplikatzeagatik, ezta? Gaurkoan, beste urte betez, Made in Goierri, zikloaren hasiera esango dugula, gaur hasi eta datozen asteetan hainbat hitzaldi izango ditugu. Egia da gaurkoa ez dugula ziklo honetako lehenengo hitzaldia, Usurbe antzokian emakume zientzialariaren nazioarteko eguna izaki, aprobetxatuaz, 3 emakume ingineri gerturatu ziren eta moderatzaile baten laguntzaz, nolabait gure herriko nerabei, orain erabakitzeke dauden, bere etorkizuna erabakitzeke daukaten nerabe ikasle hoiei, hitzaldi interesgarri bat eskaini zitzaien, jakiteko ingenieritza ere aukera badala eta zientzia eta zientziaren ezagutza aukera politia izan daitekela beraien etorkizunari begira. Gaurkoan hitzaldian hemen ditugu lehenengo lerroan, Xabi, Asier eta Ander, eta beraiek digitalizazioa eta industria aurreratu horren inguruan hitz egingo digute, eta nolabait batzutan hitzaldiak, teorikoagoak izan daitezken bezala, nik uste gaurkoan praktikotasun handia emango digutela, eta nire aldetik eskerrik asko, berriro ere lehenmiskatakoei, eskerrik asko gaurko hizlariei, eta denok arratsalde atsegin bat pasatzen dugun. Eskerrik asko Leire. Arratsalde on danoi, ongi etorriak ziklo honetara. 11. Made in Goierri ziklora. Lehenengo urtetik hasi ginen etio enpresak kontutan hartu genitun eta hainbat aurkezpen lan egin izan ditugu urte guzti hauetan. Esan don bezala, Leirek esan dizuen bezala, ziklo hasi zan 13an, astegun batean, normalean ez ditugu ikaslei begirako ekitaldiak egiten, baina hori nik uste dut izan zela aukera hon bat, eta autobombo pixkatingo dugu. Ekitaldiak egin ziren Bilbon, Donostian eta Beasainen. Orduan nik uste dut guretzat ere importantea dela besteak ere geu kontutan hartzea. Eta ziklo honi buruz zer gehiago, gaurkoa garbi daukagu, zertaz hitzingo diguten, gure 3 hizlariak, datorren ostiralean udaletxean izango da, ez hemen Igartzan, eta bertan izango dugu Alberto Konde, eta Alberto Konde bertakoa da, beasaindarra da, Donostin bizi bada ere, enpresa bat zabalduta dauka, Glukobibesen inguruko ikerketak egiten dituzte, metabolismoaren, kirola eta metabolismoa aztertuz batipat. Ondoren, berriro 17an kontatuko dugu Goiekikin, eta Goiekik talentoa edo horren inguruan hitzengo digute indarreko eta hanpoko persona kudeatzaileak, eta egit izena ez zaitatatzen oaintxe momentu ontan da, hori da. Eta ondoren, lehenengo aldiz ere, lehenengo sektorekin kontatuko dugu eta bertan izango dugu, hoia hemen aurrekoarekin batea hemen Igartzan izango da, bertan izango dugu Esteban Atxa, Euskaber proiektua aurkeztea. Proiektua baino gehiago da hori. Eta bukatuko dugu aizkenean Mondragon Unibertsitatean daukagun, Mondragon korporazionen daukagun beasaindar emakume batekin. Datu guztiak hor dituzue, ni ez naiz gehiago luzatuko, eskertu bakarrik bertan izatea eta txanda zeuentzat izango dezuen. Xabi, nahi dezunean? Arratsalde on denoi, da lehenengo, eskerrik asko Leire, zure hitzegatik, Jose Luis, da lehenmiska eta osatzen dezuen guztioi, eskerrik asko, eta nola ez, etorri zaten guztiri ez. Gutzako hori bada, gaur hemen ziklo hau irikitzea eta hastea, eta gukin harremanetan jarri zienen nahi zuen helburue, Made in Goierri honen helburue, Baiarako enpresa industrialan errealidadea gizarteratzea, ez? Orduan, behaiekin elkarlanen saio ezberdinek antolatu iteu, eta gaur hemen zentratuko gea lehenengo Goierri Balei, Baiaran sortuta daun aliantza industrial batetik, batez ere eta Baiarako enpresa ize zerbitzu ematen dizkion
eraldaketa digitalan eta industria 4.0, guantxe azalduko deu. Eta gero, bi kaso praktiko, bi ETE edo PYME, karri nahi genituen gaur hemen, behaien errealidadea zuei aurkezteko, ez? Eta hemen dare, Ander Sarasola, Elkar Ingenieritzatik, eta Asier Moreno Juan Lasatiken, Gabiriko kaldereri bat. Orduan, behin sarrera egin da, nik aurkezpena gazteleraz dauket, baino euskeraz itxingo dut, eta zentratuko naiz lehenengo Goierri Baleidea aurkeztuko dut oso hitz gutxitan, aurreko urteko Made in Goierrin hemen aurkeztu bai genuen, baina denak baten batez balin bazion, eta ja zentratuko naiz Hub 4.0 deitzen dion zerbitzun ingurun itxeiten. Nundi datorren ideia edo beharra, ze teknologidaren hemen barrun, ze marka eta nola posizionatzen gean, eta batez ere ze zerbitzu eskaintzen dizkiun enpresain, nola launtzen dion, eta ze talde daukeun osatuta zerbitzu horiek emateko. Zeituko dut, o pixkatetxeko dut, o... Bai, venga. Orduan, azkar, altu itxingo dut bestela, ez da problemaik. Azkar esateatik, Goierri Balei guain dela 2017 hementxe, igartzan, sortu zan, eta da Baiarako aliantza industrial bat. Enpresa industrialen eta zerbitzu emate zaien enpresan arten, sortu genuen aliantza bat, batez ere, enpresan arteko elkarlanan bitartez, proiektu ezberdine garatzeko, PYMEi laguntzeko behaien garapenen, enpresa hondin edo traktora esaten diun laguntzakin, estrategia konpartituz, proiektu jarriz, eta bar. Orduan, 2017, 33 enpresakin sortu genuen hementxe Goierri Balei aliantza hoi, eta hemen ikusten dezuen bezala, gaur egun, urten poderion, landu dituen proiektu diela eta bar, 70 enpresa arte iritsi gea. Denan artean, 4.000 milioi eurotik gorako fakturazioak, 8.100 lanpostu hemen Baiaran, 60 gutxi gora berazuek jakiteko Goierrin 220 enpresa industrial edo balin badare, Goierri Baleien 70 gare. 150 baino gutxigo. Baino lanpostuta juten balin bagea, 185 edo lanpostu industriala, elkarteko bazkide dien enpresatan dago. Orduan, gure iriste maila lanpostu idagokionez, oso altu da. Eta, beste datu garrantzitsu bat, besteak beste nazioarteko gaiek lantzen diteurako enpresentzako, 16 herrialde ezberdinetan mundu mailan, bazkide dauzkeun enpresak planta produktibok dauzkea. Presentzia askoz gehiotan, baino planta produktibok. Hoi, nazioarteko proiektutako eta datu oso importante bada guretzako. Esan deten bezala, 2017 sortu genuen elkartea, eta aurreko urten azterketa estrategiko berri bat ingenun. Lehenengo 5 urtetan gehiago zentratu gea, elkartea konsolidatu, zerbitzu kartera bat denan arten definitu, elkar ezautu eta bar, baina lehengo urten zein genuen estrategia berritu. Ez dizue dena irakurriko, baina estrategiako lehenengo erronka nagusina, hor jartzen dona da ETEa indartzea eta ETEi beste kapazidade batzukin eta launtzea, ez? Eta batez ere lehenengo adarra digitalizazioa eta berrikuntza. Orduan, elkartek digitalizazio mailan eta berrikuntza eta teknologi berritan, ETEi lagundu edo probatzeko gune bat izatea. Ikusten dezuen bezala, beste erronka batzuk, pertsonal gabezia, 17ko jardunaldin itxingo digue, Jose Luisek esan duen bezala, pertsona eta talentuaren inguruko jardunaldi bat antolatu deu, baina ikusten da etorkizunen eskulan behar handia izango dela, eta hor badare zailtasun batzu aurrein barko diunak. Elkarteke, enpresa guztin arten, hor gauzak itea dauzkeu. Ekintzaietza bultzatzea, enpresa berrik sortzea Baiaran, balio erantzizkok edo barnekintzaietza eta bar, elkarlana, enpresen arteko elkarlana, gure oinarri da, denak elkarrekin aurrea jutea, gauza konpartituz, eta, 5. da 6. erronka gehiago, elkarte bezala, mundu maila pixkat iriki, interesgarri dien beste eragile batzukin elkarlana sustatzeko, eta bar. Hau die erronka berrik. Orduan, ni gaur aurkeztuko eten proiektue, lehenengo erronkako zati hortan sartzen da, ez?
Ordu, nundi dator idea? Bueno, guk proiektu ezberdinek landu diteu, baino aldundiakin batea, azkeneko 3 urtetan edo, helburue jarri genuen, banaka enpresa txikitan, 100 langiletik azpiko enpresa industrialetan, 4.0 teknologi bat txertatzea. Gero ikusiko jau zein dien teknologi, baina di oso teknologi berritzaileek, inbertsio maila guaindik handi eskatzen duenak, baina aldundiak helburuei jartze zigun. Enpresa eta jute ginenen ikuste genuen norbeak olako teknologi bat sartzeako garaien, zailtasunek zeuzkela, edo ez ezagutza, edo pertsonal falta, rekurso falta, oso inbertsio altukin bardielako. Orduan pentsatu genuen, eta zeatik ez dugu Goierrin espazio bat teknologioekin sortzen, denan arten sortuta, eta enpresak puntualki beharran arabera probatzea eta testatzea etorri. Harta inbertsioa behaiekin gabe, pixkanaka jungo die ezagutzen teknologi berri hauek, laniteko era berri hauek, eta etorkizunen demostratzen badue, implantatzeko beharraina kontsumitzen duela, emango du esalto, haino bitarten, espazio bat edukitzea, ez? Pixkat hortiken espazio bateratu bat sortzeko aukera. Eta nola ez, elkarten esan deten bezala oinarri edalako, elkarlanan bitartez, bai teknologi horiek eta ja aplikatzen nahi dien enpresak praktika honak edo erakutsiz, ikusi ze onura emateituen laniteko eraberri hauek, eta pixkat konpartitzen die, ez? Beharra hori ikusi zan. Eta aipatu dut, eraldaketa digitala eta batez ere industria 4.0. Eta zer da industria 4.0, ez? Industria mailan 4. revoluzio industriala deitze zaio, baino batez ere hor agertzen dien teknologioita zaigea hitzeiten. Fabrikazio gehigarria, edo 3D imprimazioa, izen ezberdinek fabrikazio aditiba, izen ezberdinek emate zaizkio, gu hortan zentratuko gea eta gero hor, pieza demostratibo batzuk ekarri jau behidatzeko eta galdetzeko. Zibersegurtasuna, geroz da gehiago entzuten da badaren ziberratake guztik, mundu mailan eta bar, errealidadea areagotua, olako betaurreko arraro batzukin entorno virtual eta sartu betire lan munduako prozesu ezberdinek balantzeko, robotak ja gaur egunen pertsonakin interaktuatzen duenak daude, sensore ezberdinekin, inteligentzia ezberdinekin, datu analizia, erabakik hartzeko, die teknologi oso handik, hoi denak die 4.0 teknologik esan dezaguna, ez? Baina hemen ingurue ezaututa eta ikusita, nundik hasi teknologi guzti horiek ezin dugu inbertituta enpresan eskua jarri? Alde batetik, gure enpresak ikusita, eta behaien laniteko erak eta produktuk eta ikusita, eta beste alde batetik, ja gaur egun goiekin daukeun espezializazio maila ikusita, batez ere Goierriko berrikuntza polon, Lorte, Goierri Eskola MU, erabaki genuen fabrikazio gehigarritik, fabrikazio aditiba edo 3Dtiken hastea. Zeatik, bertan, Lortek zentro teknologikoa daukeu adituk dienak hor teknologi hortan investigatzen, master bat Mondragon Unibertsitateek hemen ematen do fabrikazio gehigarrikoa, Goierri Eskolare hortan dabil, eta gure enpresak ja demandatzen du, ez? Orduan, erabaki genuen fabrikazio gehigarritik hastea. Fabrikazio gehigarrin barrun teknologi pila bat dare, baina nahi genuen espazio bat izatea gehigarrie ja gaur egun base ona. Orduan, Mondragon Unibertsitateek hemen teknologi batzuk badauzke, Lortekek hemen beste teknologi batzuk badauzke, teknologi batzuk oso bideratuta dare hemen lantzeztien sektore eta, osasun sektorea eta bar, beraz, guk nun indikeu inbertsiok eta makina nun jarri diteu, gehitzen dien beste 3 sektore hoitan. Orduan, teknologi horiek dauzkeu, goiekiko eraikinen montatu deun hub hortan, espazio hortan, eta enpresak testatu eta probatu alditue, hor gero ikusiko dituzuen pieza mota hoik eta hundigo egiten, gero behaien prozesutan inkorporatzeko. Teknologi horiek ze makinatan traduzitzen die, edo itzultzen die, 3 teknologi dauzkegu aplikatuta. Lehenengo teknologi hori da materia prima hauts bidez danen, gero hor ikusiko ditu pieza batzuk,
bigarren teknologie da materia prima resina danen, dena polimeriko die, kasu hontan, baino materia prima resina eta hor ikusiko jau ze pieza motaiteko, eta hirugarren teknologia hau materia prima filamentu bidez datorrenen. Eta esan deten bezala, hor gero konparatiba bat ingo dugu. Eta azkenik, digitalizazio kontzeptu horri erantzuteko beste teknologi bate aplikatu dugu, eta da eskaner bat ingenieritza inbertsoa egiteko. Zer da hoi? Nik pieza bat planoa ez dauketenen edo diseinua ez dauketenen pieza zarra dalako, hasi beharren neurtu eta marrazten eta ordu guzti horiek pieza hoi berriz fabrikatu nahi detelako edo behar detelako dibujatzen hasi beharren, eskaner honek egiten dizu pieza eskaneatu eta prozesu oso arin batekin ja daukezu 3D formatoa ordenadoren. 3D formatoi zer da, gero diseinatzen dituenak produktok erabiltzen duen formatoa. Orduan, ja pieza hoi hasierati marraztu beharren eta makina bat ordu neurtu eta hain beharren, eskaner honekin harin eskaneatzen da eta ja 3D daukeu ordenadoren. Adibidea hemen ikusten duzue. Pieza hoi eskaneatzen nahi da eta ordenadoren pixkanakai da forma edo argazki relieben eta ateatzen. Honek arintzen du asko ingenieritzako orduk eta digitalizazio mailak. Garai bateko planok papelen dauki beharren, baina 6 ordu oso gutxitan ordenadoren daukeu dena. Reparaziotako, pieza bat hausten danen eta zati bat bete behar danen, da holako aplikazioak dauzke. Eta hau, enpresa askok ez zuen ezautzen teknologia hau, eta geroz eta demanda gehioa daukitzen, hainbat prozesu digitalizatzen ditu eta azkenen arindu eta bentaja bat suposatzen die enpresei. Eta espazio hau esan deten bezala, ze helburukin sortu da, batez ere nahi deu Baiarako pymek, etek, eraldaketa digital guztiontan sartu, laniteko eraberrik, digitalizazioak ematen ditun herramienta guztioik ez, papela edo errore humanoa ekiditeko teknologi azken finen, eta Japontatik antolatzen dituen formakuntza, sentsibilizazio eta praktika honekin, pixkat hoi lortzeko helburukin sortu da, eta pixkat espazioa hortan posizionatzen da ez. Eta noski esan deten bezala, bazkide dien elkarteko enpresak, behaien praktika honak eta erakutsiz, eta orduan hortiken elkarlan bat eman da. Goierri balei da elkartea, baino espazio eta iniziatiba guzti honi, logotipo hau eta marka hau sortu diau, entidade propio bat eukitzea nahi deulako, eta esan deten bezala, ze zerbitzu ematen jo edo nola launtzen dieu enpresai gai guzti hauek lantzen eta ezagutzen hasteko. Digitalizazio edo eraldaketa digital bat eman nahi duenen, aztertzen da enpresan errealidadea, eta hortiken bide horri bat edo hoja de ruta bat definitzen dieu, eraldaketa hoi nola eman barroko lueken definitzeko eta laguntzeko, eta gero martxan jartzen laguntzen zaie. Bestalde, formakuntza ematen enpresatako langilei, bai espezifikoa edo kulturala. Zer da kulturala? Lehen batekin hitz egiten egon naiz ez, adibidez, fabrikazio gehigarrik ematen dona da, laniteko era eta pentsatzeko era aldatu beharra daukezu. Gaur egun lortzea dauzkezu geometri batzuk piezatan, era tradizional baten ezinezkoa edo oso zai eta oso kostosoa dana. Orduan, nola tradizionalki beti abitu gean totxo handi batetik eta materiala kenduz pieza lortu, hau justu kontrakoa da. Ezerrezeti hasi eta materiala gehitzen zoaz. Orduan, geometriak eta lortzearen gauzak, die izugarrik eta guain arte pentsatu ezintzana ez. Jardunaldi hauekin pixkatoi da bilatzen deuna, jendea beste erabatea pentsatzen hastea. Orduan, jardunaldi dare, eta gero nola ez makina beak probatzeko aukera. Utillaje bat inda, prototipo bat inda, pieza funtzional bat inda, bakoitza bere realidadetik, baina makina probatu, teknologi probatu, eta behaien enpresatan aplikatu. Orduan, gure espazionek 3 zerbitzu hauek eskaintzen dizkie enpresei.
baino enpresa batek olako teknologin bat edo inkorporatu behar dunen, normalen fasek hauek die. Nik esan deten zerbitzukin, aiatzen gea, kalado kultural jartzen donoi, jendei ikusarazi teknologia hauek ze eskaintzen don eta hortan pentsatzen hasi, aplikazioa bilatzen elauntzen dieu, gero aurkeztuko deten talde teknikok, enpresa jun, ikusi zein dan behaien produzioera, ze produktu egiten dituen, ze herramienta erabiltzen dituen, aplikazioa bilatzen laguntzen dieu, aplikazioi garatzen deu, eta lehenengo pieza edo prototipon inprimaketa egiten deu, inprimitzen deu. Nahi balin bado enpresa horre gero produkzio seriatu bat edo implantazio bat makinatzuna, guia ez geha sartzen. Hor ja badare, zerbitzoi eskaintzen duen enpresak, gu lehenengo fase honetan gehitzen gea, eta ja enpresa hoita bideratuko genituzke. Eta esan deten bezala, iniziatiba guzti hau guk eman dugu aurrea, baino ezagutza dauken pertsonaik ez balin baukezu talden alperri da munduko makina hobenak eukitzea. Orduan, gure lan taldea osatzen da, Natalia da txiletar bat, baina urtek damazki hemen bizitzen, eta lehen esan deten fabrikazio gehigarriko masterra martxan jarri zanen, lehenengo promozioko ikaslea. Beha ingenieritza mekanika ikasita da, eta gero master hori indun lehenengo promozioko pertsona bada. 5-6 urte haitu da sektore hortan lanen, orduan izugarrizko ezagutza duke enpresai asesoratzeko garaien. Eta jokin, Mondragon Unibertsitatean Goierrin ingenieritza mekanikoa ikasten nahi dan pertsona bat, dual formaton hasieratiken, bigarren mailatiken gukin da ona lan talden, orduan proiektu guzti hau martxan jarri du eta ezagutza garatzen junda, eta espazio honen helburu da urtero olako jendea gugandi pasatzea, gero azkenen hasiera baten enpresatan bukatuko don jendea dalako, eta ja kapazidadek eta ezagutza hartzen juteko. Orduan guke laundu nahi deu, bai gero enpresai eta bai pertsona hauei beste kapazidade batzuk irabazten jun, eta gero enpresata juten dienen, esan deten kultura edo diseño txip aldaketa hoi, badakarkienak. Orduan, eozinek kontsulta bat edo espazioa bisitatzea edo etorriko nahiko balu, enpresa guztita eta pertsona guztita gare irikita, aztu intzaitela lehen esatea, ez daukezu zertan, enpresa horrek ez dauke zertan Goierri Baleiko bazkide izan, Goierri Balei da espazio horren kudeatzailea, baino enpresa guztita eta pertsona guztita dau irikita. Orduan, ikastetxe ezberdinek aidie pasatzen, Goierriko eta Goierritik kanpoko enpresak aidie pasatzen, gu pixka nahi deu, azkenen inguruko enpresa guztik, teknologi berri hau eta laniteko era berri hau eta gerturatu. Eta era xume baten, hoxe da galdera, esan deten bezala, aurkezpena. Gero hor piezak dauzkezue, bakoitza bere azalpenakin, ezkerrekok filamentu bidezin da, gero hauts bidezkok, resina eta gero metala. Metala dan guztie, Lortek edo Goierri eskolak indako die. Guk gure instalazioetan ez daukegu metala, baino hub horren barrun, bai Lortek eta bai Goierri eskola badare. Eta hoxe esan dena. Besteik gabe, Anderre emango jotitza eta eskerrik asko. Etxaldeon, garbi entzutea? Aizta. Ander Sarasola naiz eta Elkar ingenieritzan izenen ator. Digitalizazioa eta 4.0 industriak eskaintze ditun teknologik nola aplikatzeiten gure zerbitzutan azalduko dizuet. Adibide praktiko batzuk erakutsiz, alare aurrena Elkar ingenieritza aurkeztuko dizuet. Elkar Maulen sortu zen, Zuberoan, 2005 urten, gaur egun 32 langile inguru gea, 3 lantoki desberdinetan banatuta. Egoitza nagusia Maulen dago, 2012 urten Baionan iriki genuen beste zentro bat Lapurdiko kostaldeko bezeroi zerbitzua emateko, eta 2013 urten Ordizin iriki genuen bulego bat, Goiekin laguntzakin, hemen inguruko bezeroi zerbitzua emateko.
Orduan aurten, 10. urteurrena beteko dugu. Gure bezerok, esan bezala, Euskal Herrian daude, Euskal Herrian eta Frantziko estatun. Hego Euskal Herriko bezeron proiektuk hemen Ordiziko bulegotik kudeatzen ditu. Eta, sektore desberdinetan gaude, gure kasun, Ordiziko bulegon kasun, trengintza eta garraio sektoren gabiltza, baita sektore energetiko ere. Ze itegu elkarrek, ze eskaintzeu elkarrek? Elkarrek 3 sail desberdin dauzka, batetik ingenieritza mekanikoa, bestetik metrologia industriala eta gero fabrikazio tailer bat. Ingenieritza mekanikon makina berezik eta tresna zehatzak diseinatu eta fabrikatzea ditugu. Ez daukeu katalogo bat eta ezin dugu esan, erreferentzia hauek egiteu, ez. Gurea da, bizkat bezeron eskaeran araberako makinak eta tresnak edo utilajek diseinatu eta fabrikatzea ditugu. Makina berezin barrun, egon daiteke soldatzeko tresna edo utilaje bat, tamaina ontakoa izan daiteke, edo tarimau bezain handia izan daiteke, bai? Mekanizatzeko utilajek, elebazioko aparatok, entxegu bankadake bai. Gero, bideo bat erakutsiko dizuet eta hor adibide desberdinak ikusiko dituzue. Tresna zehatzetan, hau batez erabiltzaile aeronautika eta automozioko sektoren, hor pieza oso zehatzak fabrikatzen ditu eta tresna horiek izan daitezke pasa no pasa estilokok, zehaztasun handikok, zentesima batzutako zehaztasun handi dezakete, eta horiek adibidez metrologia industrialeko saiekin sinergian garatutako proiektuk izateie. Ezagutza hori beharralako, zehaztasunan ezagutza hori. Metrologia industrialeko saiak, bestalde, bezeron piezak eta tresnak kontrolatzen ditu dimentsionalki. Hortako, Mauleko egoitzan laborategi badaukeu makina tridimensional desberdinakin, gero bideon erakutsiko dugu, eta pieza volumenagatik makina tridimensionalen sartze ez danen, edo edozein arrazoiengatik ezin denen sartu makinan, laser trackerrak eta neurtzeko besok erabiltzeie. Hoire ikusiko dugu gero bideon. Eta, azkenik fabrikazio tailerra, Maulen daukeun kaldereri txiki bada, bertako proiektuk eta fabrikatzeko erabiltzeiteuna. Orduan, bideoa erakutsiko dizuet. Mendikatea erdet. Ez dauke hau txik, musika badauke, baina bitarten hitz egiten nik pixkat esplikatuko dizuet. Esan da bezala, 3 egoitza nagusia Maulen, beste bat Baionan, bateze metrologia industriala garatze dugu hor, eta hemen Ordizin, goiekin eraikuntzan gaude, Arrano mendian, eta horra itzate ikusten, gutxi gora bera ingenieritzan garatze egiteun proiektuk, haintxe bertan hau tresna zehatz bada, hortxe Mauleko bulegoko irudi batzuk die, Katia erabiltze dugu, Katia programa, irudimentsiotako programa, baita SolidWorks bai, eta kalkulatzeko gaitasunare badauke gure tresna eta makinatako piezak dimentsionatzeko elementu finitu bidez. Hortxe beti gaude harremanetan gure bezero eta hornitzaiekin, eta hor haintxe ikustezue Mauleko tailerra. Gure kasun, hemen garatzeiteun proiektuk, hemen inguruko hornitzaiekin fabrikatzeiteu. Hemen Goierren gaitasun handia dago, eta hornitzaile sare sendoa daukegu hemen ingurun. Hala, ikustezu hor, aukera aukiko nukelare bai, proiektuko horriteko, kaldereri normal bada, legadorak, pintatzeko kabina, elektrika, pneumatika, hidraulika ere bai sartze dugu gure makinatan. Erosketa saiare badaukau, erosketa saiare arduratzea bertako tailerreko karga kudeatzez,
Eta hau da metrologiako laborategia. Hor ikusiko zuen makina tridimensionalak azalduko dira. Hortxe, makina tridimensionalak. Hauek piezak neurtzeko erabiltzeie. Hortxe neurtzen nahi den pieza adibidez da, sektore aeronautiko pieza bat, hegazkinen goazenen da lurra hartze deunen, gurpilak ateatzeienen, gurpilakin bate ateatzen pieza, hoi da. Orduan, hire neurtu behar da, bazpare. Hortxe, palpadore desberdinak. Hemen adibidez, oantxe bertan, irudin ateatzeana, hau da lehen aipatueten tresna zehatz bat, eta makina tridimensionalen sartze ez dien piezak, esan dut laser trackerra eta edo besoa erabiltzala. Kasu honetan, hemen ere lankidek esku hartzen daukena, hori da beso bat, eta puntan dauke palpadore bat. Eta hori da neurtzen, tresna hori beharran bezala daula, planok eskatzen bezala. Ontzat emateko. Hortxe, kontrolatzen ikustezu, irudimentxotako pieza hor daukala. Eta kasu honetan, hau da laser trackerra, hemen nire lankidek dauke, esku hartzen daukera da eskanerra. Lehen Xabike oso ondo aipatu du ingenieria inbersa hori egiteko erabiltzena, hau da eskanerra, eta momentu honetan nahi da eskaner honek segunduko milaka puntu hartze ditu, eta oaintxe bertan nahi da pieza horren, fabrikatuta dagoen pieza horren, irudimentxotako artxibo bat sortzen. Oaintxe ikusko zuen nola idan momentu bertan sortzen, artxiboi. Eta gero erabiltzea, irude nominal, irude perfecto horrekin konparatzeko eta ikusteko behar da bezala dola. Robotikako proiektu batzuk, kasu honetan hau Cobot bada, robote kolaboratibo bat. Eta hau da gutxi gora bera elkarren ite deuna. Berriz aurkezpena jungo naiz. Orduan, 4.0 industriak eskaintzen ditun teknologik erabiltze diteu. Tarten, irude inprimaketa. Irude inprimaketak, abantaila asko dauzke, horre aipatze ditute batzuk, baina batez gutzako diseinatzaile bezala, ingenieritza mekanikoko diseinatzaile bezala, aukera amateulako forma konplexuk eta sortzeko, eta gaina gero aukera amateulako jabeko erabiltzaile orduan oso denbora tarte gutxin fabrikatuta eukitzeko eta kostu apal batekin. Orduan, horrek laguntzaigu proiektu diferentetan oso reaktibok izaten, eta seitun entregatzen bezerok behar duen pieza hori. Gero eta pieza gehiago aia fabrikatzen, teknologia hau erabiliz, oraindik ez gara igual gehiagia usartu exigentzia mekaniko dauzken piezakin, baina hasiko gara pixkanaka. Orduan, erakutsiko dizuet adibide bat, kasu honetan, hau da bezeron pinoi bada, bi eskun arten sartzean pieza bada, eskalaz jabetzeko, eta errodamendu pakete badauke. Hor gris argiz ikusteienak bi errodamendu die. Bezeronek zeuken arazoa zen, errodamendu hauek estuera hondikin dijoazte, eta errodamendu hauek desmontatzeko arazoa zeukan, desmontatzeko prentsa hidrauliko bat erabiltzea, gutxi gora bera 4 tonela daola behartzitun, desmontatzeko. Orduan, arazoa zeuken, hemengo errodamendukin, etzeon espazioik ezer sartzeko, orduan, beti pieza hori izorratu behar izatezun, errodamendu ateal izateko. Orduan, guk zein genuen, pieza beltz gris ilun hori diseinatu genuen, pinoi hortako hortzeliko idalan arteko espazioa aprobetxatuz. Hemengo urrengo diapositiban egote ikustea, nola aprobetxatze daun hortzan arteko espazioi pieza hori bultzatzeko eta bide batez errodamendu ateatzeko. Ingenuna izan zen prototipo bat imprimatu genuen, jabeen bertan, probatu genuen eta oso ondo funtzionatu zuen. Orduan, bezerok gero erabakizun
pieza hori beha hauts metalikokin imprimatzea. Gero erabili bartzulako prentsa metaliko baten. Dimentsionatu genuen eta ikusi genuen material metaliko batekin eusteko gai izango zala kalkulo honen bitartez. Orduan, hoxe adibide bat 3D inprimaketana, ez dute kasu. 4.0 industrian oinarritako bat digitalizazioa da, hori lehen Xabik aipatu du, eta hor, laguntzeuna da digitalizazioak fabrikazio prozesu baten etapan arten informazioa pasatzea, ez, interkonektatuta dotea. Horrek lagundu dezake, arazok aurre ikusten edo antizipatzen, arazoiei antizipatzen, ez da? Horregatik jarri dut, erabaki egokik hartzeko lagundu dezakela, eta gero eta garrantzitsuagoan trazabilitate hori, ez? Gertatu daiteke, pieza bat fabrikatu eta handik hilabete batzuta galdera bat sortzea, duda bat sortzea eta esatea, eta hau nola hintzen, trazabilitatek lagundu dezake informazioi berreskuratzen eta prozesu produktibo hortako informazio guztia era errez baten topatzen. Hortaz aparte, behin volumen jakin bat digitalizatuta, datu metaketa bate badago. Askotan aipatzea, 4.0 industrian barrun big data izena, azkenen hori da, datu pilaketa hori etorkizun baten aztertu daitekelako, eta azterketa horre lagundu dezake pieza berdiseinatzen, edo zeatik ez, fabrikazio prozesua beste era batea egiten. Halare, efizientzia nik uste horrek laburtzeula, abantaia guztik laguntzeuela prozesu produktiboi efizientegoa izaten. Hortako, lehen erakutsi izueten laser trackerra erabiltze du gure metrologia industrialeko saiak. Hor ikustezuen aparatoi, tripode horren gainen daun aparato bat da, holako 3 dauzkegu elkarren, eta horrek dauke lente bat edo nik deitzi duten begi bat, eta begi horrek jarraitzeio palpadore bati edo lehen ikusi deun eskanerrai. Orduan, horrek badaki palpadorea edo eskanerra espazion ze puntutan daun kokatuta. Horrek balio du orduan piezak neurtzeko. Adibide bat erakutsiko dizuet, hemen irudiontan garbi ikustea, adibidez, langile hau dago tren baten bagoian barrun, eta da bagoiko pusketa bat eskaneatzen, hor ikustezu eskutan daukala pistola antzekoi, hori da eskanerra, han atzen tripoden gainen ikustea laser trackerra, bere nik deitzi duten begi horrekin, eta lamenen dauka portatila, eta horra da ikusten ze aidan eskaneatzen, ze informazio aidan ateatzen. Gure kasun, hau bezero baten pieza bada, bezero honek pieza hau fundiziotik lortzeu. Zuek dimentsiotaz jabetzeko, horre dauke diametron metro bat eta luze metro terdi. Egia hitzeiten 4 toneladatik gorako pieza bat ipurutzaia. Sektore energetikoan erabiltzen pieza bada, eta gure bezerok fundizio bidez ateatzeu pieza hau. Eta behin fundituta gero, pieza hau bialtzea Europako beste herrialde batea mekanizatzea. Hor dauden zirkunferentzia horiek eta aurpegi plan horiek fundiziotik atea eta gero mekanizatu inbardie. Karo, gure bezero horrek jakin nahi du bialdu aurretik mekanizatzea garraio bat dotarten, makinan sartu, posizionatu eta programai martxa eman baino lehen, jakin nahi du benetan nahiko material badaukan mekanizatzeko, bestela gero hasiko da herramienta pasatzen da ez badu ikutzen, piezak ez du balio. Orduan, horregatik lehen aipatzen nun, arazok antizipatzeko balio dezakela digitalizazio. Hurrengo diapositiban ikusiko dugu eskanerrak ze lortzen. Hau da, behin pieza eskaneatuta guk olako zerbait lortuko genuke. Hor ikustezue, urdina argiz dauna da, lortu ditun milaka puntu horiek, azkenen gainazal bat sortzeuek,
urdin ilunez daudenak horiek itzalak die, eskaneatu ez dien puntuk die, baina ikustezue gehiena bintzat eskaneatuta dela. Eta iteana da, 3 dimentsiotako artxibo hau, artxibo honekin konparatu. Biak bata besten gainen jarri, eta lortze duna da artxibo hau. Guk honei color mapping deitzei hau, eta hemen era oso intuitibo eta visual baten ikustea nun daun nahikoa material eta nun daun behar dana baino material gutxigo. Hor, eskala hortan, koloren eskala hortan ikusten baldin bazue, horia edo gorrixka baldin bada, horrek esan nahi du nahikoa material badaola. Gutxi gora bera, hori paren 15 milimetro gehiago, behar duna baino 15 milimetro gehiago daola esan nahi du. Horrek, ikustezu zirkunferentzia horietan, horiek die mekanizatu barreko horpegik, orduan, badakigu nahikoa material egon goala erraminta pasatzeanen, mekanizatuko dula eta jango dula, plano utziko dula behar dan horpegia. Hau beste adibide bada, hau da beste bezero baten estampazioko molde baten pieza bada, gautagun lanen dabilena, hilabete askotan zehar, eta hilabete batzuk pasata gero, mantenketa preventiboa aiteko, ateatzeu produkzio lineatik, gukite deuna da desmontatu, eta neurtu jakiteko pieza nola deformatu dan. Oso importantea da prozesu hontan, piezak erabate planok egotea. Orduan, ite deuna da, eskaner bitartez digitalizatu pieza, eta hor ikusten aizeate, pieza hau, adibidez, pieza honek hartu du U itxurako forma bat. Berdin, eskala horri kaso iten balin badiou, kolore hori gorrixkak esan nahi du plano nominaletik gora daudela, eta bestek bera. Orduan, hartuko lukeola U itxurako zerbait, erdin ikustezue urdina daula, horrek esan nahi du ez? Bekoa erdi partekoa daula berago, eta iskinetan, muturretan gorago daula. Halare, zehaztasun oso altu zitzeiten egia, goiko puntutik beko puntua 3 dezimako aldea dago. Magnitudeekin ohituta ez bali mazadute, egia esaten milimetro baten erena dela, 3 dezima die milimetro bat 10 pusketatan banatze balin badeu, holako 3 izango ziren, goiko iskinetako muturretik erdiko eta daun tartea. Zehaztasun altuko pieza buruz egia. Hemen berdina da, pieza berdina da, baina numerikoki erakustea puntu bakoitzen zenbateko desbiazioa daun. Eta, hauxe da guk gure prozesutan, gure zerbitzutan, digitalizazioa eta 4.0 industrian teknologik nola erabiltzeiten, adibide praktiko batzuk. Eskerrik asko eta galdera balin baguzue.